Kerman Zirika. Hei, Jessica, egingo dugu test bat? Hauxe esaterako. Bateragarriak alzarete zure bikotekidea eta biok? Hori txorakeria. Gainera ez dugu bukatuko. Bilborako autobus hartu behar dugu eta laster joan behar gara. Bai, berdin du, bidearen zehar... jarraituko dugu egiten. Baina, Kerman, umekiriak baino ez dut galdetzen horrek. Ez pentsa, Galdeketaren zehar... puntu interesgarriak ikusi ditut. Hasi ba, bestela ez duzu bakien utziko? Bai. Zure mutil lagunak lan asko egiten du eta astearen zehar... gutxi ikusten duzue elkar. Zer egiten duzu asteburuetan? Kerman, hori ez da egia, nik egunero ikusten du nire mutila. Ai, Jessica, irudimena landu, irudimena. Demagun astearen zehar ez duzula ikusten. Zer egiten duzu asteburuan? Astean zehar ikusi barik, hori ez dizuzuri kontatuko. Irudimena landu, Kerman, irudimena. Non zehar forma erabiliko dugu euskaraz. Basoan zehar, astean zehar, edota bidaian zehar. Kontuz horren bestez, basoaren zehar, astearen zehar, edota bidaiaren zehar formak ez baitira egokienak izango. Berandu egiten ari da, Joan beharko gara. Bai, ondo da, baina jarrai dezagun testa egiten, Ai, baina gogaikarri zaudet ez horrekin, Txeri, a ber. Zure bikotekidearekin laneko afari batera joan behar duzu. Zer egingo duzu? A. Mundu guztiarekin hitz egin eta bikoteari bizkarra eman. B. Ba, afariraz joan adibidez. Ai, Jessica, horren eskor jartzen bazara ez duzu emaitza baikorrik lortuko. Niri bosta sola testorretako emaitzak. Bai. Orain hori esaten duzu, baina emaitza eskorra ateratzen bazaizu... Larritu egingo zara. Larritu? Paisea. Ni oso pozik nago nire bikote harremanarekin. Ziur alzaude. Badakit baikorra zarela, Baina bikote kontuekin ez dago asmatzerik, Zer esan nahi duzu, Kerman? Nik ez dut eskorra izan nahi, baina esaten dutenez, bikote guztiek krisialditxoren bat pasatzen dute 3 urteko harremanaren ondoren. Kerman! Eskorrak eta baikorrak pertsonak izaten dira. Emaitzak, jarrerak eta bestelakoak positiboak edota onak izango dira. Horren bestez, ez dugu emaitza eskorrez hitz egingo, emaitza negatiboez edota kaskarrez baizik. Hai, Jessica, autobusa hartu aurretik nahi baduzu bueltatxo bat emango dugu hondartzan zehar orain. Hondartzan, berandu da, ez dugu denborarik. Ni baikorra naiz, Apustu egingo nuke 10 minutu baino zitugula behar autobus geltokira heltzeko. Eta ze emaitz hartu dut testien? Orain testa interesatzen zaizu, ala? Galdera interesgarriren batekin dizut, ala? Bai, batez ere hau. Zure lagunek, zure bikote harremanean musturra sartzen dute. Zer egiten duzu? Zu, ibili txantxetan, ibili. Baina ez duzu oso emaitza ona lortu, Eta eskerrak lagun harremanei buruzko testa egin ez dizudan, ze hor zeharo emaitza kaskarra lortuko zenuke. Hoi menetan larritu naiz. Irakurri horoskopa, zer esaten duen. Ai, horoskopa, bai. A ber. Leku berriak ezagutuko dituzu. Baina bidaian zehar, eztabaidak izango dituzu lanean, bikotearekin, lagunekin... Kerman, asmatzen ari zara. Bai. Donostian Kermanek ikasi du non zehar esaten dela eta ez noren zehar. Bestalde, baikorrak eta eskorrak pertsonak izaten dira. Emaitzak, jarrerak eta bestelakoak ez dugu baikorrak direla esango. Onak edo positiboak baizik. Adibidez, emaitza onak lortu ditu. Eta zuek ere, emaitza ona lortu nahi baldin baduzue, badakizu ez ere egin behar duzuen. Honekin edo honekin, baina egin.